oso txukun iraun ez duten aipamen biblikoak datoz gero. Zionetik, erbestera beharrean gertatu zen herriarekikoak gehienak, eta hirugarren orrialdean sartzen denarekin batera gutunaren gaiari heltzen dio. Ez, ordea, une haietan nozitzen zituen mailurrak lehenago aipatu gabe. Bizitzaren atzaparrak eraso egiten digutela ik badakik, eta ez ote bera bere indarra eta zeta kostaldeko lurrari, arkaitz gorriari, zati txikiak, harri txintxarrak ostutzen dizkion itsasoarenak, baina desbideratzen ari nauk. Eta hasia egongo haiz dagoeneko kezkatzen, zer sortatzen zaio Lizardi zaharrari olain lanturoz mintzatzeko galdetuko dio keure buruari. Ezen bazekiat, ondo akordatzen zaidak eta zein grina biziko gizasemea izen, eta zein gutxi maite duan luzamendutan ibiltzea. Baina akordatu adi, ire partez, nola gustatzen zitzaidan erretorika eta barka egiak. Banijoak, beraz, gutun honen jatorrian dauden gertaeren berri ematera. Izan ezak pazientzia santua, eta entzunegio karretaz, luze jarduten bana izere jainkoaren kristau humiloni. Eta eduki ezak beti ere, eklesiastezko oiugura gogoan, ba ez oli, bai, txit sorte sakarratuk bakarri dagoenarena, eta are tamalgarriagoa, abustuko eguzkiak milaka eta milaka erne dituen eltsoiek bezala, ezin altzaz, indarge, dabilarena, eta besterik gabe egiten zioat agindutakoari.